Jokin Arbe, Jon Zabala, Antxon Alberdi eta Roberto Lekue prest dira bigarren partidua jokatzeko. Markinarrek irabazten balin badute. 20. Bizkaiko herriarteko zestapuntako txapelketa erabakita geldituko da. Baina berritxuarrek puntua lortuz gero, hirugarrenak, gazteenak, juvenilenak erabakiko luke. Esperientzia handiko mutila dira hauek, guztiak oso gazteak izan arren Aimar, eta ez dituzte lehendabiziko partidua bezain erraz joango denik, ez alde batera ez bestera. Hau partidu nik ez dut ekilibrau izango dela. Da, bueno, hemen berritxuk arratzalde guztien aukera geixen puntu atateko nik ez dut amentxe dukela. Pareja gogorra itxin dabe bai Robertok eta bai Antxonek, eta euren kantxan daz, da nahizte Jokin de Zabala pelotari horrak izan, ba, neuke igual urdinek epintxetxua pixka favoritu hau hemen, eta ikusiko abertze pasetan den. Lehen aipatu duzu kadetentzat, juveninentzat, pelotaleku egokia dela hau, neurriari dagokionez, hauentzat agian txikitxoa, hobeto uste duzu moldatuko liratekeela urdinak? Bai, bueno, igual izeleik markinen da sakostun graute gorrexek, eta bueno, berretxuarrak berretxun gehitxua akostun graute, eta dimensioiek txikixek izenean joko diferenti da pixkatez, geisha da tropeieta eta velozidadia jolastu bizu geisha hemen, tantu itxoko haueku begitxia da, eta bueno, espektakularra bai izaten da. Hasi da neurketa. Antxon Alberdiren sakearekin. Arbe! Erki jarritako atzekaldean, Lekue. Danetan esperientzia gehien pilatzen duena bera da. Jon Zabalak txapapera bota du, eta horreneko tantoa urdinentzat. Horrelari lanetan ikusi izan dugu Roberto orain atzetik ari da. Bai, bontxo da, urte bete izango da, bueno, ja erabaki bane atzera pasetiz, bizkate lezinoiek eta bizkat mermaute beti atzin gitxia mobidu bizu, eta bueno, pelotari seguru da, igual posturak eta atzetik jokatzeko delantero izen da motxa hauek, baina bueno, berretxu fronto txikitsi izenean, bai markinen aldin ogoto moldaulik berretxun. Hor da Roberto. Jokin Arbe. Lekue. Goitibera. Ondo. Jokin atzelari laguntzen. Alberdi. Lehia polita ikus genezake horreko kuadroetan. Tantoa bukatzen artista diren bi pilotariren artean. Ondo moztutakoa. Erki iritsi da Zabala. Eta tantoa berak egin gainera. Bana! Bai, Lekue moztu dutze eta pelota justun heldu eta gero arrimaute Lekue bizin izan hartu. Jokin Arbek iaz programak jokatu zituen, oso maila honean aritu zen, baina min hartu zuen gero eta 5-6 hilabete lesionatuta egon zen, kantxara itzuli da, duela pare bat hilabete edo, eta errekuperatu du jokoa ere. Bai, lesinoi oso larrexek iban, hemen bolako tendoi apurtuan, eta hori pelotari hartin askotan jente askok lagan bierrizen dau, honei ondo gatuako operazioi emoten dau, eta bueno, gitxike formi hartzen doi, eta bueno, lehengo Jokin ikusten mogu, danotzako politxezia espetakularra da, dauken habilidadi tantu eta maitzeko, ez? Beste pelota baten bila jo dute markinarrek, oraingoz gustokorik ez dute aurkitu, zeren bila ote doaz? Bueno, ni pesto pelota pataltxo batako da bela markinarrak, ze bueno, berritxuarrak bizitxez Lekue eskumaz jokatzen ikusi hau atzetik, eta bueno, eskumiaz jolasten badago pelota bizitxo batako dago, eta ni pesto markinarrak apurua moteltxo hartuko da bela. Bana. Sake orain, Jokin Arbek aterako du. Gorriz markinarrak urdinez. Berritxuarrak. Lekue. Asko baztertu dio Jon Zabalari bihurritu, tantoa urdin. Bai, gainera sartuako peloti, azkenin frenau modu nindau, eta gorputin sartuako eta ezin izan sartu jonek. Jon Zabalak berak ere, iaz jokatu zuen. Jaifek parte hartu zuen txapelketetan. Eta berak ere maila ona erakutsi zuen. Alberdi. Zabala. Oso azkar pelota bizi atzekaldera. Hirugarren pelota galdu du Jon Zabalak. 3-1 urdinak aurretik. Jon beda pelotari gogorra, ezta, fisiko asko jokatzen dugu, eta bueno.
egune daukenin oso pelota peligrosua, eta bueno, egun batzuk egitxutxu eskatxu hauek, eta hona hasieran bizkat hotza hasi da, baina seguru partidune berotute sartuko dela. Alberdiren sakea. Luzea, beste aukera bat izango du. Etxabarriko mutilak. Ricardo Alberdiren semeak. Alberdiren bigarren sakea. Arbe. Ipareta rapatu egin du Antxonek. Oso pelota zaila sartu du Zabalak. Ez da izen pelota erretzakatzeko zestan, baina ondo batu. Zabaleti datotzen pelota biek oso zailak dira. Bai, karambolan etorten dit, eta ez da izeten zestan sartzeko erretza. Eskubiz, Zabala, bere indarra lege ezarri nahian. Erreboterako utzi, eta gora orain. 4-1. Bai, pentsatu honek jokin sartuko dela, eta hor bizkat komunikazio falti uki dabe, eta gero errebotin ez da ondo kolokaute zin izin dabe buena. Asera bea eman diote Urdinek, senior mailako finalari, Bizkaiko herriarteko txapelketako finalean gaude. Lehen dabiziko neurketa, kadeteena, Markinak irabazi du, bigarrenean Berritxuarrak aurretik dira. Alberdi. Arbe itxatxita joan da. Roberto Lekue, erki atera du hormatik. Bote egin arazi, ala ere eraman egin du oinetan zuen pelota. Zabala. Alberdi, bote egin araziz. Zabala. Lekue. Arbe. Ipareta. Iritsi bai, baina ezin saskian sartu, 5-1. Ja, bizkate pentsetan jundala zer bota bidaben, da azkenin eskuen pelota garbixe bai edo. Zabala lehen da biziko tantoetan eman eta eman. Eutsi eta eutsi. Roberto Lekue eta tarteka. Aukera ikusten duenean. Tantoaren bila joan ere bai. Alberdiren sakea. Bote handia egingo dio. Iritsi da Zabala. Lekue. Abiadura handia eman dio pelotari Zabalak, aukera orain Jokin Narberentzat. Erki Antxon. Zabala. Beste bat. Arazorik ez Lekuek. Arbe. Tantoa Urdin orain arteko gehienak bezalaxe. Tantoak aresti saltzen ari dira Urdinak. Bai, ikusten da Lekue atzin ondo gogor dabil. Errebotin pare pelota oso gogorrak, oso gatxe sartutxute. Urdineko goto hasia partidu. Euskak horrexek gotz ikusten dita, oin arte Urdinen aldea ez tanto justo. Arbek aukera bat izan du, tantoa bukatzeko bipareta egin du, baina harrapatu egin dio Alberdik. Eta atzean Roberto Lekuerien defensa azulatzea. Ez da erreza izan orain arte behintzat. Alberdi. Antxon. Neurriarekin ez du asmatu, bertan baitzegoen Jon Zabala. Atzera joan behar du orain Markinarrak. Lekue. Ondo aurreratu da Roberto, tantoa berak egin du gero. Bai, Roberto Jokinen nahi, zetza horre gainetik pasau, baina ondo junda aurrera eta ondo moztu dau. Zazpieta bat, ez usteko hasiera ikusten ari gara. Besterainoko alderik ez kenuen
uste izango zenik. Ez eta partida oraingoz hasi baino ez den egin. Luzea Alberdiren aurreneko sakea. Gonzalo Bibanko epailea marra horren parean dago. Beti erne egon ohi da. Txistuarekin laguntzen du bere erabakien berri jakin dezaten. Ez dio denborarik eman Arberi aurrera joateko, zain gelditu da. Lekue. Ezin. Bai, gorputzan sartu dago, paretin epikau indau bizkat eta gorputzan sartu dago. Ikusten da gorrexek ez zela ezin da bela partidun sartu, eta urdinek bizi da serixo eta ondo jolazten, da, bueno, hau bentaji partida ziren, sama hundizi zeleik partidu guztizien aguntetako. Tanto bakarre egin dute orain arte. Arbek eta Zabalak. Bigarren egiten saiatu da, baina txokoan utzitako pelota horretara erraz iritsi da Alberdi, baita Zabala hurrengora ere. Txikitzera joan da. Jon. Bederatzi garrena. Hainketaren bintzerre goti eta, bueno, salekin sartu da dola, azkenin urten niote. Indarra handi erakutsi du, iaia pelotaka da guztietan Jon Zabalak, baina gaur hori ez da nahikoa aurkariak birrintzeko. Ez, berritxuko frontoien hau txipazten da, indarraz badez, errebotin aurrera arte doi eta gero delanteruk azkamaten, eixitzen bentajita dana duke, hain aurrera botaten duzu. Fronto Gernikeo, Markineko fronto baten, urriña batik errebote hau bizu eta beste delanteruk aldotzu aidera edo topau, baina xaitxik zatu berritxun bizkat joku hemen nivelin ja diferenti dela. Zabala. Amargarrena. 10 bat. Aukera gehien puntu ateratzeko berriatuak partida honetan izango zuela zioten. Eta argi dago Alberdik eta Lekuek irabazteko aukera izango dutela. Bai, holan segitzen bada, bai, bizi da bizi, ez da faio bat egin dioik eta gorrexek kostaten dabi partidu sartzen. Azken 4 urteetan Markinak urtero garaipena lortu du herri arteko txapelketan, gaurkoa Oskarrena litzateke jarraian. Zabala. Alberdi. Lekue. Zabala. Azin, Jonek, 11 eta 1. Eta hasera baino ez dela esaten ari gara Aimar, baina... Badoi, ez honek aurrera. Bai. Ja, partiduan erena egin da behizitxe eta bestik ondioek tanto bat inda bakarrik eta... Partidu guelta asko motetxu peloti biribidala beti zagu, baina behin holan hasitxe partidu guelti moti oso zaila da. Batipat atzean Leku erakusten ari den sendatasuna. Bai, ze Leku fin dabil, beran biharra itzen, errebotera lagatetza lagabitzana, eta Antxone joko momentu oso honin da, eta urdinek favoritotza zin, eta garki ikusten da, eskari ekibokau. Gora. Horre bai ies egin dio, eta bigarren tanto izango da gorrientzat. Bai, normalan zan pelota ma faietiz, eta inbeste 11 tantun pelota bat befaiegu barik Txone gainetik paseti nahi izan da, baina bizka karamboli eskapadi hartutze pelotik eta gora joako. Arbe eta Jon Zabala gorka urkidirekin hitz egitera datoz. Asaitu egin nahiko ditu mutilak. Bai, erratxi apurtu ez da esate honolan dago nire partidu bezala neia eskutatik junitxe batzute. Aldozun irratxi apurtu bizkate kontraixuai, peloti aldatu, arnazi hartu, botillerup esangotze gorkak zelan jokatu apur bat, eta
holan importanti izaten da, behin urteetan zoin olako deskantzu batetik 3 tanto aldera jausten batzuz, baina zeue motibetan zoiez eta izelegi urratzi partidun, baina, bueno, ikusiko hemen pestot erabaki garri izango dela, urten dakun zeinek itxutxune 3 tanto. Gorkak hitz batu egin ditu bere mutilekin. Roberto Lekuren aita berriz. Iaia isili dago. Segi dizatela horrela pentsatuko du, bere mutilek. Ez dauke, zetan adaltu joku, eta eurek garbi ikusi da zetan urten da ben, eta oin arte bixe da ondo jokatzen. Eta, bueno, ungun antxonik gora joako, baina aukera, tanto eitzeko aukera bat izen da delako, arriz gaute normala lantzi faieti, baina urdineko oin arte oso partido kompletu itxendaz bixek. Roberto Lekue aita, jokatzen ari denaren semea da. Mundialean ere Espainiako selekzioko arduraduna bera izan zen, zesta puntan. Erakusten ere hemen txaritzen da gaztei. Pelotak egiten omen ditu, saskiak ere bai. Bai, beti, Lekue beti zena, zestatik, Ameriketatik etorri zanin lagabanin beran hori, hemen berritxun sartu zan eskolan, da, bueno, biherrazko indau gutanok amendik urtetako jugarin Lekueta, eta eskertzeko da, olako jentigoti deportik aurrera itxeko. Zabala. Beste pelota bat atera dute gorriek. Bai, asko ikusten dugu, asko patalau dela. Frontizi joten da benin atzera heltzi gehiago kostatzen da, eta honaz Roberto atzetik kostakoako itxua, eta gorrixen estrategizio itxu da. Atzera atakau, eta Jokinei aukerako pelotak emon albalau amaitxu tantua. Arbe. Jon Zabala. Pitxarrean jarri dio Zabalari. Parekatua peloteoa orain. Jon. Roberto Eskubiz. Jokin sartu da jokoan, baina hortik min egiteko aukerarik gabe. Ipareta, harrapatuko du Arbek. Aurrelariak ez du garbi ikusi, utzi egin dio, eta Roberto eraman du. Zabala. Orain arteko tantorik luzeena. Aurrera egin du Jokinek, baina ederki pasadu gainetik Alberdik, 12-2. Bai, horre antxonek argi ikusi dugu Jokin aurrera joakola, eta alegindu da ganetik pasetan, da, bueno, eskerra hormi ikutu, eta Jone Zabalantzako pelota, ezinezko pelotik izan da. 3 tanto egin dituzte, 3 banaka. Jarraipenik gabe. Bai, horretxe da, zeuke peloti aldatzezu, da ikusi da hemen jokun, bueno, aukera gehiago eukela igual tanto itxuko Europez, peloti lentutxua bai, eta, bueno, aukera gehiago Jokin esartzeko igul da, baina, bueno, justo bestik indabe tantu, eta barri do onbizitxagoaz, urdinentzako hobeto. Albertiren sakea, Zabala. Antxon, Jon. Tokia beti, Roberto. Arbe. Sartzat eman du. Bai, txuri boti edo, hemen diguk ez dugu ikusi, baina jueza bi bankok txuri argi ikusi dugu. Zakit Lekuek gustora gatu da, baina bai, zaukerako peloti izen dago horrela nine itxeko, eta euren pelota eskatu diote gorriek Joaquin Fernandez atzeko epaileari. Arberen sakea, gurutzatua. Lekue. Zabala. Jokin, esku bakarrarekin. Errebotepean ondo Roberto. Arbe. Aurrera egin behar Zabalak pelota horren bila, Eskubiz gurutzatu eta atzeratu. Hor du Jokinek. Horre Jokinek hortzitzen dugu mine, inor baina boto juten da hor aurrera bile, eta
Justen da honaz pelota patalagoaz, aukera gitxoiko da bela, eta hortxe da, partidu ikusiko da, nia euren pelotiaz aldi zen, bizkat urratu markadori, ez da izen urdinek aurrera egin. Lare, arriskatu egin du errematean. Bai, jokin matematiko dut da. Ez da, nik txikixi alako zer txapatik beti urran eta beti ondo epintzen da peloti. Orain txegin dituzte, bitanto jarraian gorriek. Sake Arbek. Lekue. Ondo Roberto. Jonek ezin izan du pelota hori saiestu, gorputzera etorri zaio eta tokirik ez zuen hortik ateratzeko, barkamen eskatu dio. Ez da, bala Roberto molestau egin motza, ez dut ondo ikusi, baina txuri bota benine leku erdixen gatuako, ezin izan da libra bentzut. Da behin ja pelotik utzen mozu ezilek guelta erik emon, da horrez da diskusin horik. Alberdi. Ederra. Oste eta meru. Jokinek horretan maixutasuna eskoduko eta posgarritxe da, ez da eukidaren lesinoi eta gero zelan barri zidan beran jokun eta berak enbiko egiz izan urratzeko hor tanto mordo bat enbide dauz ez da urdin badio. Bost eta amairu. Arberen sakea. Ondo kendu dio Alberdi sartzeko aukera. Lekue. Zabala. Aiztotuta zegoen pelota hori atzelariaren zat. Efekto handia Alberdik. Zabala. Moztu. Zulo hau zidu eta tanto bikaina. Arkinako atzelariak. Behartu ikusitzen Txoni zabaldu dela eta bide uekotxu botateko eta oso behartu ajustutu botateko, baina zora garre. Aurrelariak zabaldu egin dira. Joni pelota jotzeko toki hauzte aldera. Sei eta amairu. Beste itxura bat eman nahi diote partidari. Eurek ateratako pelotarekin gorriek. Bai, moten dago, euren pelotia asko gustoru da bezgolazten da eta, bueno, jute madi tanto batzuk itzen, badai, zazpire urratu dit, hori psikologik useten da, aldi gitxike nahitxe bestik gehin, zuk bat, bestik iruitxu mozu, hor barri alditzen da, zeukek gitxitzen basoiz aldi, bueno, moralki begora itxosu bizkat eta partido luzido ondioik eta ez da, menera bakitxi zebe. Lekue, Zabala. Dartxu berriro atzelari gorria, Alberdi. Atera egin zaio saskitik. 14-6. Gorka aurki diren animo oiuak entzundu ditugu. Zabalari, hori de Jon. Baina azkenekoan berak utxe egin du. Bai, Gorka hor da, alegintzen, beran mutiek partidun sartzen da, bueno. Ondiek ez da, izarrerak itxe, baina, bueno. Bentzete hori agototxua, bisek agotu hasi jolazten, gorrixek, eta ondiek aldea ondu da, baina salik partidun sartzen da izela. Eten askatu dute, tanto egin dutenek. Berritxuarrek. Jokin Arbe kantxan gelditu da. Beste hirurak ura edatera etorri dira atze aldera, baina berehala ikusiko ditugu. Berriro kantxan. Bizkaiko zestako herriatzeko txapelketako 20. ekitaldia. Aurten jokatu dutena. Honenak. Finaleko txartela eskuratuta iritsi direnak. Markina eta Berriatua lehen dabiziko partida. Erraz gainera.
Markinak irabazi du 30-9. Bigarrena Berriatuak irabazi ezkero. Juvenilek erabakiko dute 3. Baina Markinarrek irabaziko balute. Bertan bera ez, baina erabakita bai. Geldituko litzateke aurtengo ekitaldia. Pelota bizi atera dute berriro Urdinek, Antxon Alberdik jarri du kantua jokoan. Arbe, pelota txarra doa, baina eraman ala ere Lekuek. Alberdi, azpiazpitik, falta eman dio. Ez dakit, neuke txapa zaparra ez dut entzun, bastante ajusteutu ikusi de, baina neuke txapa zaparra ez dut ikusi entzun de Antxon ez da gustora. Gonzalo Bibankoren erabakiarekin ez dago ados Roberto Lekue entrenatzailea bera ere. Bertsuarrak tejaudi apur bat. Iritsi da Zabala, falta eskatu duen arren. Bigarrenean iritsi dela eskatzen ari dira. Ez dakit, izanen, akzino bitxek izan ditu dozuk, da, bueno, pixetan Markinarren alden dut, da, berretxugarak ez da gustora. Alberdi, Zabala. Jon. Atzean agindu nahian. Zabala. Iaia pasatzuen eta tanto. 8 eta 14, bi jokaldi eztabaidagarri, bata bestearen ondoren. Bai. Bixek izan dituzu, nik txapi ez dut entzun, ez da zineik esan amendik, baina argi ikusi da bai Roberto eta bai Antxon ez dizela konforme hone juesan erabakizaz. Eta hurrengo tantoan, azkena ikusi dugun horretan, txokoan Alberdik utzitako pelota batera, arri iritsi da Zabala eta bigarren botean aipatu Roberto Lekue entrenatzaileak iritsi dela, baina ontzat eman dute epaileek. Arbe, erreboterekin min egin nahian, egin du. 9-14. Kolokotu Robertoi bertan onda, baina paretetik urten da benine ez da izan erretza hori sartzen. Gero Roberto eskumiaz jolastik guztetako eta eskumiaz horre paretetik urten da sartzi gatxak errebesa zaino. Bost eta bateko partziala lortu dute gorriek, azken 3 tantoak beraiek egindakoak izan dira. Alberdi, bipareta, iritsi eginda. Baita Alberdi ere, Zabala. Berotzen ari da partidua. Eta parekatzen markagailua ikutu egin du. Ez da iritsi 15 eta 9. Bai, bertsuarrentzako puntu importanti da, gorrixek gehi arratxan egon di, da hoxe, distantzisi gero eta gitxia, eta txikan nerviosoi pintzen behizi hasi izelapen ez dut, eta bueno, hone barrio tranquilidadi eta euren pelotiatati eta barri euren jokun hasti ingote. Beste pelota bat ateratzeko asmoa dute Urdinek, orain arte biziarekin aritu dira. Antzeko ezaguarriak dituen beste pelotaren bat atera nahiko dute noski. Azkar hautatu dute. Eta horixe plazaratzeko asmoa dute Alberdik eta Lekuek. Ez dakit, lengo peloti apurtu nuzan igual, edo. Antxon Alberdiren sakea. Utzi Arbek Zabalari. Rebotean bertan. Ia tokirik gabe sartu du Saskia. Ondarruko atzelariak. Zabala.
Laburtxo geratu zaio Alberdiri, bila doa Jokin, ederki mozutakoa txapa gainean, 10-15. Jokin jan egoten da, Zageru behar rebotea ikusten da benin delante rebotea dela, egoten da zain eta ongun behartua sartu eta porta diezin izan dago Antxonek ere. Euren pelota. Asko aldatu da neurketa, maika eta bat. Aurretik hasi dira urdinak, baina azken partzela asko zobea izan da aurkarientzat. 9-4 hain zuzen ere. Sake luzea Arbek. Orain arte ez dute ez tantorik ez eta faltarik egin Sakez. Ordu erdi oraintxe neurketa jokatzen hasi direnetik, beraz luzea eta gogorra izan liteke. Bai, holan segitzen bada, ikusten da partidu bastante estu izango dela eta hor dute laren bat jokatzeko aukerik gabe. Atzeko zuloan, oso pelota zailare mandu Zabalak, utzi Alberdik, Roberto, tanto. Bai, Roberto, atento onda, ze Antxonek hasieran pentsatu dano gai dira dela eta laga indaute, bueno, fronto txikitsi zenean urrago ondalako, beste edozein frontotan iguletzan helduko. Gurutzatu egin dio Zabalari eta zaila zen oso hori ere matea. Afizionatu mailako aurrelari honen txuenak dira Arbe eta Alberdi eta Arbe. Garandika ere, Garnikakoa. Bai, Unai Alberro eta badaz. Bai, delantero politxe da ze afizionatuetan da, hoxe. A ber, eukitxen lehen zagun Dania edo juteko aukeri edo profesionalismo salto itxeko aukeri duken, ze euren ilusinio hori izango da eta ikusten da gaukela nivela hori pautzu hori moteko. Bigarren sake izango da Albertirentzat. Zabala. Uts, ikuste aurrenekoa dela. Leku erena. Bai, holan, hasieran indabela besto bat eta hoxe izango zen bigarrena, bai, leku partidu fina jokatzen da bel. Bueno, horre sartu egin dugu, baina urten hitz gero guzatu egun txurrusta da lako bat egiotze hor, zestan. Ostantoko alde markagailuan. Hortik behera joatea lortuko balute Markinarrek agian euren moralerako ona litzateke. Bai, hortxe da ukien mugiz, eta helen behatzera hone postera urratzen dit, eta postera urratzen izeni beti bertxuko bitzen da tanto. Baina lehenko aldin pentsete partidu beste itxura duk, ezta? Baduki elakorrexek aukeri irabazteko. Antxon Alberdi. Aurrean zain. Jokin Arbe. Txarra, ez da iritsi. Amabi eta Amazazpi. Orain ez da protestarik izan. Ez, dudoso izan da hori beta, bueno, baina ez da protesta basik falta izango zen, seguramente. Marraren inguruan egin duela bai. Bai, marrean gainin edo olako jusabak erabaki hon hartu dela esaldik. Amabi eta Amazazpi, Arberen sakea. Ez da iritsi, bi pareta ona Alberdirena, 18 eta 12. Bai, bixe duki hori habilidadiz, da bai Antxonek eta bai Arbe gor sakera sartzen badi tantuk oso ondo amaitzitzu eta ez da asko falta izen atrapetako, baina ezin izan da bildu.
Bakoitza bere pelotarekin. Azkeneko 7 tantoak. Txandaka, banaka egin dituzte, orain nik, gero zuk. Eta inork ezin boladatxorik harrapatu. Bai, hasieran ikusi dugun partiduen aldin oin politxo da utzeko ikusteko, ez? Oin pike esan dana Davids, batak egin besti gehin, eta hasieran hartu da bertsuarrak aldea hundixe, eta oin aritxaz Davids jolazten, baina ondiok markinarrak ez da galdutut eman partidu, ikusten denez. Leheneko sakea luzea Alberdik. Eta hau ere, Garribili, ez? Ona, tanto gainera. Bai, asko arriesgatu dut, da nik enpetzo pasa doila, baina sake perfectu eta Errebotean tokirik itzokan. Gutxigatik izan da ona. Bai, apurtxu gaitxik. 19 eta 12 neukan nik. Ez, 18. 18 bai. Zabala. Eskoiz jarri da, bi pareta txapapera. Bai, tanto zan, Jokin barrungatuako, baina ez da txapapin jodu eta markinarentzako tantua. Erabaki azkarrak hartu ditu hor Alberdik, lehen da bitzi Eskoiz jarri eta jokaldia egiten hastea. Bai, buena izan bazan Jokin izan heltzez, kontrapie esan atrapadu pixkat eta tensiñoi honek dio. Berriro ere 13 dituzte markinarrek, 18 berritxuarrek. 13 eta 18. Berriro bosteko mugan dira gorriak. Aspaldi inor, bi tanto jarraian egin gabe. Arberen sakea. Lekue. Zabala. Aukera Jokinentzat, azze aukera alperri galdu duen. Bai, aukerako ikidau. Eskotan izaten da, ja pentsetan zabi zer bota, eta beti izan da lehengo sartu, eta gero botaz, ez da molako paseten dizarri. Asko behartu du Zabalak erreboterekin Alberdi. Bai, aukera hobaik izan euki, kantxe erditxean laugarren kuadrun, da baina, ezin izan dago zestan sartu. Eta lehen aipatu duna, Aimar, azkeneko 10 tantoak, batak eta besteak, bi segidan ezin inork egin. Bai, berdad, batak egin besti gehin, bosteko mugi ezin dabe aportu markinarrak eta berritxuarrak nahi dabe luzetu aldi eta ezin dabe. Lehen pik esan undabiz bai batak eta bai besti tantu dutxen batak bestian jarraixen. Neurketa hasieratik aurretik dira urdinak bana egin dute, baina gero 11 eta bat aurreratu dira Alberdi eta Lekue. Gero tanto gehiago egin dituzte gorriek, baina oraindik urruti xamar dituzte markagailuan. 6 tanto aurretik baitira Antxon eta Roberto. Alberdi. Zabalak errebotera. Arraz. Moztu Jonek. Kostata baina eraman du Lekuek. Herbe. Jokinek eskatu. Eskobiz errebate datu ondo. Oso ondo. Tanto izango da. Gara reboti Jokinek. Leku aurrera junda eta alegindu da sartzen, baina tanto oso bolitzen da Jokinek ongun. Reboti eskatu eta gero betxun unipinean txik-txakin. Perfecto. Arbek eta Zabalak 14, Alberdik eta Lekuek 19. Etxebarriko aurrelaria. Antxon Alberdi
24 urte, 1,82 zentimetro. Arberen sakea, Azeuts egin duen orain Roberto Lekuek gainditu dute bosteko muga hori, 4 tantora gerturatu zaizkie Jokin eta Jon. Esalik, oin golpe psikologiko izuleik ze hor onde inbiste denporan partidu ziren bajatu bostetik eta ongun lortu dabe. Zer gertatu zaio hor, Robertori? Ja, are pesto, ja botaten ondala sartu orduko eta azken ninde pesto, bizka fondun pelotik boti mogun itzala eta ez da sartu. Zabala, atzean nagusitasuna erakutsi nahian Roberto. Hori, saskitik atera egin zaio Zabalari, 35. Hori, txurruzta ditza. Horbildu nahian dabiltza markinarrak lortu dute, baina hasieran Berrietuak lortutako koltsoia handia izan da. Bai, ez da, behatze gaitxik ja lehenengo hamarga tantuten azten masagaltzen hori remonteti, baina, bueno, urdinek lan indabiz horretan da gitxike, gero eta urro ez. Harrapatuko du Alberdik, botatzeko esan dio, eta baita bota ere, 21 eta 15. Txoko aldera abiatu da Arbe. Bai, igerritzea Antxonek klaru da erretzeldu da, eta gero Oma bixe sartuta. 6 tantoko aldea berriro markagailuan. Hogeita bat eta 15. Bizkaiko herri arteko txapelketako finala ikusten ari gara. Lehen dabiziko puntua Markinak lortu du. Bigarrenean aldetxoa dauka Berriatuak markagailuan. Eta golan amaitzen da, gauzi da juvenietan, juvenileko lasken impresinio gizien, ze bertan erabakiko da zeinentzako izango den Interpolosa. Alberdiren bigarren sakea. Zabala. Jo. Lekue. Eskubiz orain Jon. Itxi da Roberto, pareta bota. Arbe. Alberdi. Rebotera. Tantua Gorri. Bai, Antxonek aukerako eskunek du, baina. Dana da bitza, lantzin olako palo esan dana, palo erretz bat ditzen da, bueno. Horrek askotan nerbixuen gauza pizeten di. Euren pelotarekin uste dut, segi nahi dutela orain Gorriek. Bai, txuri, pelota barrine. Arbe errebotera etorrita. Sakera abiatu baino lehen. Ona sakea, tanto izango da. Bai. Oin honaz pelotiaz, gerritxu noixe, ze pelota bizitxuaz, ondo ataten bozu horre zeitxe erditxik atzera, Jokinak eta modun, errebotera pelota asko juten di. Lehen erabile duten pelotarekin hori ezinezkoa zen egitea. Baina honek bote gehiago du aurrekoak baino. Beste baten bila, orain Alberdi atzera xago jarri dela iruditu zait. Luzea izan da. Baina gauntxo ikusi zelan leku salta ondutxen bizan, eta horre ingurun ataten badau, Antxonek atzeratxoa ipinibiko dau, da aidera sartuz, Jokinek bestelan errautera atako txusaki. Oso gutxiatik, baina luzea izan da bai. Bigarren aukera Markinako aurrelariarentzat. Lekue. Zabala.
Alberdi, bere burua lurrera botata. Txokoan ondo utzitakoa. 3 tantora, Aimar. Bai. Oin ikusten da, gorretxe geure ja jokun sartu izela ja kompletamente, da oin momentun ratxa positiboa doiez, da berritxuarrentzako problemak oin. Ikusten da bezelan markinarrak gero eta euren buruaz konfiantza geixaz da jokun sartzen da bezala, eta ikusten da nez partida maiera bastante estu ikusiko. Hiru ordu laurden oraintxe jokatzen hasi direnetik. Arberen sakea. Alberdi. Arbe eskubiz. Roberto zigurtu nahian gorriak. Eskatu egin dio Zabalak, baina Arbek sartu nahi izan du eta ez da iritsi. Bai, igual zageruantzako, atzaleixantzako pelota garbitxe guzen da, eta eskatutze, baina hor askotan paezten da, ja pentsetezu zeuk sartzi eta nahi ez tozu entzuten atzek usat, ja erabakizu zeuk sartuko sari eta ezin izen doi jokin sartu. Etenaldi egin dute urdinek, biak ere atzera etorri dira. Oraindik puska bat falta da bukatzeko. Eta hainbeste gelditu izanak, partida gogorra duela esan nahi du. Ritmo gogorrendazo baten hasieratik, igerten da txapelketan puntu erabakarrixe dela bai batantzako bai bestiantzako, eta ritmo ondixen dabiz da, dantzin deskantzotxu bat hartzi, ondo torten da. Arbe eta Zabala kantxan gelditu dira, berriketan ari dira. Hemendik aurrera nola jokatu beharko ote duten edo. Markinarrak ez dauk asko aldatu biharriz, ikusten da, egitxik gero eta urraua bezala, eta oine berretxuarra pentsatuko da bezalan pixkate alden du markadorin, gainera datoz bestikita. Lau protagonistak kantxan dira. Antxon Alberdik aterako du. Zabala. Eskatu Alberdik. Eskubiz markinako atzelariak, eskatu Robertok. Eraso betean. Eta zaila eraman du hor. Lekuek eta zail jarri. Gurutzatu bikain. Ondo Zabala. Bai, ondo koinutan txoni. Jokin. Bote egingo dio Zabalari. Eutsi ala ere. Antxon. Oso toki gutxi zuen hor, baina askia bere tokian jartzeko moldatu da. Arbe. Tanto gogorra du hau ere. Ondo eraman du hau. Alberdi ederra. Ondo papaitze arrebatin ikusian joan aurrera ondo jonda eta delantero bitxe dugu hori habilidadi oso erretzitzen da, Matematiko urtetetzai aurrera jonda ondo amaitzen da betantu. Oso tanto gogorra izan dago ere, eta ona, gogorra eta ona. Ba, ikusi leku atakin egon da eskumiaz, da pare bat errebote jonek erutxu ondo, da, ezkenekuen ezin izatzea Antxonik endu eta ondo amaitzu dugu aurritantu. Gehienez, 3 tantora gerturatu dira markinarrak. Bostera zabaldu dute zuloa berriro berritxukoek. Luzegi asakea. Ikusten da honaz, belotia lehen zago modun, biskate pasako erreixiatik urra joten mozu.
delanteru espada sartzen sakera, nahi txartu duki, zageruantzako arazo asko amendik aurra. Gero eta pelotik, gero eta bizitza gongo da, eta biseko naz jolazten da bizenez, nipesto sake batzuk ikusiko duzula errebotera. Gutxixeago arriskatu beharko da orain, asko aurreratu da Arbe. Zabala. Hora egin du pilotak errebotetik. Eta tantoa Alberdik. 24 eta 18. Bueno, saleik bertxu harrapea, oin arnaza bizkat hartu da bela, barrio bentaji bizkat onditxu dabe eta moral bizkat hartuko partidua maienago. Hor sarritan indartsu jotzeak kaltea baino ez dakar. Bai, honak pelotakin fronto txikixin, ikustu espazera atzera heltzen txula huelta, asko urteten dut eta delanteru bentaji dut. Xaitxik Roberto ikustu zelan eskumiaz dagoen jolazten, da eskumiaz beti peloti atzin geixagatzen da, eta nik penstot markinen joni bezangotzela laztera aldabena eskumiaz jolazteko, frontoien honako pelotiaz. Tanto orain Antxonek egindakoa 25 eta 18. Ez dira ikaratu, aurkariak hartu ikusi dituztenean 4 eta hutseko partziala egin eta berriro alde polita lortu dute. Bazalek, relajautu ondu zela eta pixkat ez dutu dizenin barriro bentaji hartu da. Tanto behar dituzte Alberdik eta lekuek puntua eskuratu eta 3. bizirik iristeko. Alberdiren sakea luzea. Oin ikusten da, bai, delantero bisepe, pesto da sakin tantu nahi da bela egin da pasa batzuk ikusten gabe, oin azkenengo aldixen. Aukeri motne honek peloti honek ondo bataten bozu tenizin lez eize batzuk itxuko. Bigarren sakea Alberdik. Zabala. Berdira errebotea, tanto. Este pelota bastante franku, bastante ondo ipide, baina ezin da jone gartu. Euren burua arriskuan ikusi dutenean orduantxe eman dute onena. 5 tanto jarraien egin dituzte eta berriro lasaitasuna Alberdik eta lekuek. Antxonen sakea. Zabalak ezin. Kusio, eiz bat jokinak ezin izan sartu eta Zabala egin du da, erdi sartu dau, baina gatzeko arazuk ikutxute bertxu arrantzako beste kanto bat. Bi tanto lortu ditu sakez Alberdik, falta bat egin ere bai. 27 eta 18. Alain bai, urdinek oso alde dutela partida. Alegin handia egin behar izan dute gorriek. Markailua orekatzeko eta gertuen zaudenean berriro nola alde egin dieten ikustea mingarria izango da. Bai, esan lehik izan, ja markinarrak ratxa positibun etorri dit, amaiera gestu ikusiko bendule, baina justo kontradizu pasatu da, bertxuarrak hasi tantu behitzen da, barrio lehengo beste alde lortu da beha. Hogeita 8 eta 18, alderik handiena markagailuan 10 tantokoa izan da partida hasieran, 11 eta 1 aurreratu direnean Alberdi eta lekue, orain berriro lehen adinako zuloa zabaldu dute. Hau ere sakez ez. Eta zaila harrapatu du Jon Zabalak. Alberdi oinetara tanto. Ja, salik markinara bizkat desmoralizeu behin dizela, ja bizkat buru makurbe ikusten dit, salik bertxuarrentzako jungo alau nagusien mailako puntu. Bikote gogorra osatzen dute Alberdik eta lekuek, esperientzia handi atzelariak, gaztetasuna
Eta klasea Antxonek. Zabala. Roberto. Iritsi da, erasoan hasiko da, txapa gainean edarki moztutakoa. Leme tanto barrin egin dau, ondo junda errebotin aurrera eta kortadi moztute dotorela. Erabakitzen hasita dagoela ematen du partidak. Eta emozioa nahi zuenak. Emozioa izango duela ematen du herriarteko txapelketako finalean. Bana berdinduta. Iritsiko bailirateke pronostikoak bete ezkero 3. Zabala. Alberdi. Arbe. Antxone gainetik pasan nahi ez du altura egokia aurkitu. Orain hasi da botearekin pasan nahian. Iarren ez egoen Zabala, orain gora. Indarraren poderio ez egin beharrean. Pelota ipinita nahi izan du, baina ez du lortu. Zabalak aurreko biak eraman baitizkio, 3. Gora jantzaio. Berrogeita 15 minutu hasi direnetik. 18 eta 30. Jokin Arbe eta Jon Zabala Gorka Urkidiren gana etorri dira. Zer, esango ote dien. Bueno, horrez dago izuz, esango ote, segitzeko, eta lehen be urratu izela 3 eta bardinen bida dela. Pelotei ez da aldatuko da benongun, igul bai, ikusten da bisixaz berritxuarrak tanto gisa, domina bitzen da bela gisa. Eta bisixaz Jokin epe aukera gitxia duke partidun sartzeko, eta Markinarren erabakixi dela, erabaki garrixena dela, Jokin sartzi jokun da tanto batzuk ditxi, eta nik ustot igul peloti aldatuko da, ikusten da neze peloti aldetza da izela emoten dugu. Kantxan dira 4 pilotariak. 2. puntua jokoan. Eskura daukate erdinketakoa berritxuarrek. Jokin Arbe, aspaldiko protez, sake ateratzera. 9 eta utzeko partziala sartu baiti eta aurkariek. Zabala. Lekue. Errebotera iritsi baino lehen. Roberto Arbe. Eskatu egin dio Alberdik eta eraman gabe utzi. Gitxi urten daute. Ezin izan daue txapa gainera erin. 20 eta 30, asko aldatu beharko luke partidak, Markinak irabazteko aukera izan dezan. Oso urruti baitituzte aurkariak. Lehen saiatu dira 10 tantoko alde hori jaten. Asko urreratu zaizkie. 3 tantora hain zuzen ere. 18 eta 21 izan dira. Baina gero berriro alde egin dute marka joan urdinek. Bai, doine margena gitxia dukie horitxeko eta bostantun 10 errenti jati ez da erratza izaten. Arberen sakea, pelota honekin ez du bezalako tantoak egiteko aukerarik izango. Ez baitu lehengoaren bote handia hartzen. Zer peloti ikusten da, hotza eta patalau edala eta baina, honekin pentsatu, lehen honako xe bat zein dabe hori aurrerak adi eta horretan aleginduko di barri do. Arbe, Lekue. Zabala.
Asko zabaldu da. Sartu bada ezpada ere Jonek. Alberdi. 31. Hogeita hamaika eta hogei. Bai, hombre, pelota, aukerako peloti erratza eukideu Jonek, baina erratxa negatibun dabiz, Markinara. Eta sakearekin, berriro min egiteko asmoz izango da Antxon Alberdi. Luze, oso luze, 8an egin baitu potea. Ordu bete oraintxe, bete da hasi direnetik. Bigarrena ere arroa. Ondo utzitakoa Jokin Arbek. 21 eta 31. Egartola txokuen, orma bixe markautze, Antxon Zabala junda eta lekuek zine izin daue txokure heldu. Amar tanto aurretik berriatuako bikotea. Baina borrokan segi nahi dute Jokinek eta Jonek. Amaitu arte. Lekue. Zabala. Alberdi. Egurrean Zabala. Rebotean Alberdi. Beste bat, Markinako atzelariak, hori gaiztoagoa doa. Laugarren pelotakara jarraian, Jonek, ondo Lekue. Roberto, Eskubiz. Arbe. Hori ere bai, eta gaizto jarri, oso gaizto. Hace tanto jokatu duen Roberto Lekuek. Lekuek eskumia ze ondo manejaten da. Gauntxo ikusi guzelan 8. kuadrune horre bixen tartera gota dut, eta pelota oso politxe horre oso ondo pinitze Jonek ezin izan daue hartu. Atxeden hartzera orain urdinak datoz, 3 tanto baino ez bukatzeko. Baina gauzak ondo egin behar dituzte. Ekatuta egongo ziren, beteta. Eta atxeden alditxo bat hartu eta berriro kantxan aurki izango dira. Gertan galitu dira Arbe eta Zabala. Oin azkenengo momentun ez dakizu zer aldatu basegi eta ia arratxa bizkatu batxo hartute tanto batzuk itximozu moral hartzeko, baina ja ikusten da, ja urdinek euren buruaz beha irabazle ikusten dizela. Azken arte zileik segidu dira eta zileik relajau. Hogeita hamabi eta hogeita bat. Markagailuan izan den alderik ondiena 11 tantokoa izan da, lehentxeago bezalaxe orain. Pelota biziarekin bikote urdina. Arbe. Alberdi. 33. garrena. Hau erabakitzear da. 3. garrenean. Jakingo dugu Bizkaiko 20. herriarteko txapelketa Markinak edo berriatuak irabaziko duen. Lehen ezagun modu, baina juvenien gainin da presioia. Hemen ikusten dikaztik nervioso dauzela. Dipareta. Arrapatu Jokinek.
Rebotea jaso. Aukera Arberentzat, ez du barkatu. Tanto politxe dagoen Jokinek. Tanto domina batzin da aurrin erabaki. Jokaldi egiten hasi da Roberto eta horiek ondo ateratzen ez direnean. Gero, bai, gero hori da, kontraditxuei eskun Jokin salto darren bierri zen daue sartzeko, baina gero handik tantu domina dutze eta lekuen rebotia jaide sartu eta zoragarria ametxu da horien. Arberen sakea, ikuste urdinen pilotarekin, ikusi dudan keinuaren arabera. Ulba azkeneko momentun bera pesake batzuko, bai hau bizitxe da, honek bera pesake batzu nahiko txue rebotera eta oso zerre. 34 eta 22, tanto bakarra behar dute. Beharritxuarrek finala berdintzeko. Jonepe hasiera eskasa hitza eta amaieri bai partidua erdizien oso ondo ibili da, oso seguru, baina partidu hasieran da amaieran ez da duki egunik honena. Txaloak Alberdirentzat. Azkeneko sake atera baitu gaurko finalean. Zabala. Atera egin zaio. Urrost egin dio pelotak saskian. Ondo ipini daue Jonek horre minio itxin da benekun horre atzeko koska hortan da Roberto sartu dugu, baina urten hitze pelotiak. 23 eta 34. Jokin Arbe. Ona izan da, baina eraman lekuek. Zabala. Ipareta. Alberdik eraman, ontzat eman du epaileak. Baina da. Ederra da hori, ederra danez, hortxe amaitu da neurketa, Berriatuak 35, Martinak 23. Hasiera kaskarrak zigortu ditu Arbe eta Zabala. Hasi eta buka, bikote sendoagoa osatu dute Alberdik eta Lekuek. Amaitu da beraz, bigarrena, berehala jakiko dugu, Bizkaiko Berriatuko txapelketa aurten nor irabaziko duen.